Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, selektibitatearen deribatuaren blokea birpasatuko dugu. Deribatuaren bloke ohikoenak, ariketa ohikoenak selektibitatean, dira parametroen kalkulua eta tarte gora berakorra, maximo minimoa, irudikatzea alako grafika, eta hauek eginda daude eta hemen dituzue bideoaren linkak. Orain gaur, egingo dugu beste ohikoen bat, zuzenukitzailea kanpoko puntutik jakinik. Bai, pasatzen dela kanpoko puntu batetik. Hau da, 2020ko ohiko deialdiaren B3. Hemen duzue enuntzatua. Vale, funtzioa da hau, eta kanpoko puntua 0,0. Osa daukagu grafika bat, parabola denez, bai, eta 0,0 puntua. Bai, ez dakit non, beste puntu bat kanpoan. Eta hortik zuzenukitzailea kalkulatu behar dugu. Vale, horretarako gogoratu behar dugula zuzenukitzailearen formula. F' isa sub 0, isaken isa sub 0, gehi I. Hau da, F isa sub 0. Bai? Hau izango da zuzenukitzailea, orokorrean. Orduan, guk deribatzen badugu gure funtzioa, bai, izango da bi isa. Orain, ordezkatuko dugu isa sub 0 hemen eta isa sub 0 hemen. Edo A, edo erabili nahi duzuen letra kalkulatzeko, bai? Puntu, zuzenukitzailaren puntua, hori kalkulatuko dugu orain. Bai? Ukitze puntua. Orduan, I berdin, F' izango da hau, bi isa sub 0, edo bi A nahi baduzue. Isa minus isa sub 0, eta F de isa sub 0 izango da isa sub 0 berbi, gehi bederatzi. Eta zuzenukitzailearen puntu bat dakigu? Bai, kanpoko puntu hau. Orduan, isa eta I izango dira 0,0. Aldatuko dugu. 0, bi isa sub 0, 0, minus isa sub 0, gehi isa sub 0 berbi, gehi bederatzi. Ados, hau biderau, 0. Hau biderau, minus bi isa sub 0 berbi. Gehi isa sub 0 berbi, gehi bederatzi. Bueno, hau geratzen da, isa sub 0 berbi alde batetik eta bederatzi beste aldetik. No? Hau pasatzen da minus plus. Orduan, errokarratu bederatzi, hau da plus minus iru. Bi ukitze puntua egongo dira. Hau da, bi zuzenak egongo dira, bai, bi zuzen ukitzaileak egongo dira, 0,0tik pasatzen. Bale, biak kalkulatu behar ditugu. Isa berdin iru denean, edo ordezkatu, edo niri gustatzen zait kalkulatzea F de iru eta F' de iru. Zuzenukitzailearen beste mota bezala. Orduan, F de iru berbi bederatzi gehi bederatzi, 18. Eta F' de iru, bai, iru biderbi 6. Eta orain garatu aldugu formula, no? Ekuazioa. Hau da, malda 6, isaken iru puntua, gehi 18. Garatzen badugu hau, 0,0tik pasatzen delako, N izan behar da 0, eta horrela ematen da, 6 isa minus 18 gehi 18, hau da 0. Hau izango da, lehenengo zuzenukitzailea. Orain, isa berdin minus iru denean, isa berdin minus iru denean, egingo du gauza bera. F de minus iru, kasu honetan ere 18 da, minus iru berbi bederatzi delako. Baina F' de minus iru, ja ez da izango 6, baizik eta minus 6. Minus iru biderbi. Bueno, zuzena jartzeko, I berdin minus 6 isa. Minus 6 isak gehi iru, minus, bai, isa minus iru delako, gehi 18. Hau ere, 0,0tik pasatzen delako, edo minus 18 gehi 18 0 delako, izango da I berdin minus 6 iza. Hauek dira bi zuzenukitzaileak. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu,
sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.